José María Gorroño Gernika Lumoko alkateak Karabak garaiko presidente Bako Sahakiani harrera egin zion Bariko arratzaldean. Bako Sahakian jauna bidaia ofizialean da Euskadin eta agendako ekimenen artean presidente armeniarrak bere biziko interesa eduki du foru hiribildua ezagutzeko. Gernika askatasunaren ikurra da, eta ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta nazioartean ere bai. Esan behar, Bako Sahakian batzar etxean ere izan zela.